Jakingo duzuen bezala, koronavirusaren krisia dela eta Kristina Eneako ingurumen baliabideen etxea itxita dago, baita bertako dokumentazio zentroa ere, liburutegia. Dena ondo bidean, ekainaren 8an berriz zerbitzua ematen hasiko gara, liburutegiko zerbitzua ematen hasiko gara. Ezingo zarete bertara etorri, baina katalogoa kontsultatu dezakezu webgunearen bidez, eta e-mail eta telefono zenbaki honen bitartez gurekin harremanetan jar zaitezkete, zuek maileguan hartu nahi duzuen liburua zein den esateko, gu zuekin jarriko gara era berean harremanetan, esateko zein egunetan pasa zaitezketen liburuaren bila, eta arazorik ez da izango desinfektatu eta garbitu egingo ditugulako liburu guztiak. Gauza bera gertatzen da ziklotekarekin, ziklotekak ere egoitza bertan dauka ingurumen baliabideen etxean, itxita dago oraindik, baina ondare guztia webgunean daukagu, beraz sartu, kontsultatu eta nahi duzuen dokumentua eskuratu ahal izango duzu webgunearen bidez.